entzuten da egun hauetan politika abandonatu egiten ote dudan, nik ez dut ezer abandonatzen, ez? Egia da foko mediatiko handia eta proiekzio handia eduki dudala, nire gaiengatik batez ere, presoak, biktimak, polizia eredua, baina, bueno, hori barruan zainetan eramaten duzu eta agian orain bai bilakatuko naz, militante sume bat, baina gai guzti hauek jarraituko dute beste era batera ekarpen egiten. Eta zure agur mezuan, ipatzen duzu zenidei eskerrak, lagunei ere eskerrak, bazintzeagatik. Zein neurrian dira zaintza eta politika profesionala batera? Zein faktura ordaindu du Jon Arzuagak politikako lehenengo lerroan egotera? Bale. Egia da, politika profesionala esaten da, lehenik eta behin esan beharko zen, hori manejatzen dugu militantea gara lan profesional bat egiten, ez? Abokatuan nintzenean ere, lan tekniko profesionala egin behar zenuen, baina beti ere lotura bat zure bezeroekin. Orduan, beti mantendu gara margen horietan, ez? Profesionala bai, behartzen zaituelako, ez? Azken finean profesional moduan aritzera, baina beti militantziaren zen hori gordeta, ez? Norberarentzat. Karo, hau trasladatzen duzu gero harreman pertsonaletara eta familiara, ez? Eta horren beste hitz egiten den konziliazioa azkenean ematen du izaki mitologikoa dela, oso zaila delako. Denboragatik, honek absorbitzen zaituelako, ez? Eta oso absorbentea da politika, eta daukasun denbora dana eskaini aldiozu eta oraindik ere esan nahiko izango eta gehiago agian egin ahal izango zenuke pentsatzen duzu, ez? Orduan alde horretatik, denbora aldetik, etxera oso berandu heldu, asteburuetan ekitaldiak, eta egia da familia pixkat horretaz erresentitzen da, ez? Baina ez hori bakarrik, askotan ere, eztabaidetatik, zatoz haserre, igual egurra eman dizutelako, agian prentsan titular bat oso justua ez dana eskaini dizutelako, eta orduan baita ere zure animoan eta zure karakterrean ere batzutan nabaritzen duzu, ez? Etxera heltzen zarenean, nekeaz gain, batzutan ere politikak lehengo lerro horrek nire gaien proiekzioak gainera eragiten dizu zure karakterrean, ez? Eta gero bestetik lagunak, egia da, horiek bai abandonatu ditut, eta espero dute denbora gehiago familia lagunentzako ukitzea, baina baita ere esan behar dut, ibilbide honetan, 12 urte hauetan Bildun lagun zoragarriak uki ditut, militantzia kideak, eta hori ere niretzat gordetzen dut maitasun handiz. Bai, 12 urte hauetan gauza asko gertatu dira, konturatu behar zara, orain dela 12 urte, oraindik gatazka armatua, konpontze bidean, eta oraindik emozioak puri-purian, ez? Eta hasi nintzen eztabaidatzen askorekin, joan izan dira desagertzen, baten bat hil ere, hasi nintzen Antonio Basagoiti, Gorka Maneiro, Rodolfo Ares, Joseba Egibar, eta orduan naiz dinosaurio horietatik azkenen gotako bat, ez? Orduan, 12 urte hauetan esaten dudan moduan gauza asko gertatu dira. Zerekin geratzen naizen, sartu nintzenean parlamentura, ni pentsatzen dut oso edifizio itxia zala, eta guk ateak eta lehioak zabaldu genituela. Eta batez ere, herri elkarte eta herri iniziatiba pilo bat
hasi ziren parlamentura sartzen. Oso ondo gogoratzen dut, Pablo Gorostiaga, Isidro eta Patxo Murgaren familiarrak halako plataforma bat egin zen, eta euren egoera, adin nagusiak, dispersatuak, kartzelaratuak, eta etorri ziren parlamentura hori egoera planteatzera, eta oso hunkigarria niretzat izan zen, gertutasun emozional handiko agerraldi bat, edo baita ere, egin zen memoria ponentzian, etorri zirenean Pili Arzuaga eta Fontxo Isaziren familiarrak, eurek ere istripuz hildakoak baziren ere estatuaren biktimak konsideratzeko eskaera egitera etorri zirenean, ez? Hora, momentu batzuk oso impactu pertsonal, azken finean, ezagutzen nituelako eta esate oso, legebiltzarkidea izan behar duzu horrelako testimonio batzuk jasotzeko, ez? Zentzu kontrakoan, ez? Etorri ziren, estatuaren biktimen legea aprobatu zanean, Jusapoleko kideak egon ziren gradan, ez? Eta han, arrabotsa handia eduki zuen interbentzio oso gatazkatsua, oso sutsua, oso potentea, eduki nuen euren kontra, ez? Eta zergatik ekartzen dizut hau gaia, momentu hartan pentsatzen duzu, ez baduzu horrela aritzen, zertarako zaude hemen, ez? Iraingarria zen, biktimak aitortu behar den egun batean, poliziak etortzea parlamentura, esatera, hori gezurra dela, ukazioan jartzeko, poliziaren bortizkeria sekula ez dela existitu, eta pentsatu nuen, orain ez badugu jasotzen pizkat gogor, hauek berriro etorriko dira. Eta horrela jaso ostean, sutsu eta eurekin konfrontatuz, berriro ez dira agertu parlamentura. Eta nik pentsatzen dut, momentu hartan, egin nuela egin behar zana. Orduan, momentu emotiboak eta oso karga emozionala handiarekin, baina nik uste dute denetarik ikusi dudala 12 urte hauetan. Bai, askatasun demokratikoen idazkaria izan naiz H. Bildu barruan, eta hori pakete oso zabal bat bazan, non sartzen dira presoak, biktimak, estatuaren biktimak, sartzen dira askatasun demokratikoak, espazio publikoaren erabilera, eta noski horrekin oso lotuta segurtasun zerbitzua, poliziaren funtzioa, ez? Zer geratzen da egin gabe edo zein ziren nire espektatibak, ez? Igual momentu hortan sartu nintzenean. Esaten dut, guzti hori ikusten genuen oso lotuta gatazka politikoarekin eta egoera zehatz batean, ez? Presoen auzian urratsak eman dira, amaitu zen dispersioa, hasi da salbuespenezko legea lege arruntarekin ordezkatzen, ikusten ditugu 3. graduak, askatasunak ematen ari direla, hemen ere eztabaidatu zen Euskal Gartzela eredua parlamentuan, eta hortik ondorio oso garrantzitsu batzuk atera ziren, eta ikusten dugu, zentzu batean, aplikatzen ari direla, asko eta asko geratzen da egin gabe, baina gauza batzuk behintzat ikusi dira, ez? Estatuaren biktimen atalean ikusi dugu hasi dela errekonozimendu eta erreparazio bat ematen, orain dela gutxi, balorazio batzorde batek egiarako batzorde bat moduan funtzionatzen duena, baina kasuak argitzen ari da, ukazioaren garaia amaitu da, sartu nintzenean parlamentuan oraindik PPko batek esan zuen atrilean. Etak 850 pertsona hil ditu eta estatuak 0. Agian orain dela 12 urte olako bat esan altzan. Gaur egun ez da sustengatzen eta badaude zifra ofizialak esaten dutela estatuak eta estatuaren indar polizialek eta parapolizialek ardura oso handia eduki dutela
eta bide horretan garatzen ari da. Egia da, estatuaren biktimak eta etaren biktimak ez daude pare, baztertuak daude, bigarren biktimazioa, hirugarren biktimazioa sufritzen ari dira estatuaren biktimak, asko dago egiteko, baina bideratuta dago, ez? Eta galdetzen badidazu beste atala, segurtasun atalean, agian asko fokalizatu naiz desbelatzera, ez? Polizia barruan, ze arazoak dauden, korporatibismoa, eskuma muturraren presentzia, jarrera, aktitude arbitrario, desproportzionalak, guzti hortan, Inigo Cabacas kasuan asko ibili ginen, guk pentsatzen genuen ura izan behar zela eredugarria, benetan eredua errotik aldatzeko, eta hor asko geratzen da oraindik egin gabe. Askatasun demokratikoen ardura hartu aurretik, egia da askatasun demokratikoen falta ere pairatu izan dudala, ez? Ikaslea nintzela, ertzaintzaren partetik kriston jipoia sufritu nuen, eta orain dela gutxi, balorazio batzorde horrek, estatuaren biktimen rekonozimendu eta reparazioa egiten duena, lekukotasuna hartu zidan, eta espero dut errekonozitua izatea aurrerago. Ondo da, ardura hau kenduta errekonozitzea, ez zaidalako gustatzen posizio politikoa eta biktimismoa nahastea, ez? Ura gertatu zen, eta espero dut hori instituzioek errekonozitzea. Baina eske ostean, hasi nintzen abokatu moduan, presoen elkartasunean aritu nintzen, eta gaur egun lawfare deitzen den hori ere pairatu genuen gure aktibitate politiko profesionalagatik, ez? Presoen alde, tortura salatu, giza eskubideen alde egiteagatik, Entzutegi Nazionalera joan nintzen, eta guk horri deitzen genion etxaiaren politika penala, edo salbuespenezko legedi baten aplikazioa, gaur egun lawfare moduan ezagutzen ari dena. Eta azken finean antzekoa da, justizia erabiltzea helburu politikoak lortzeko, edo justizia politizatzea, azken finean, legea guztiz erretorzidua da nera batean aplikatzeko, ez? Asko sufritu nuen, han epaiketa horretan, eta 7 kidetatik 4 libre utzi gintuztelako, deitzen da superbientearen sindromea, esate duzu, nik kide hauek egin duten beste egin dut, funtzio berdinak bete ditut, personalde, salaketa egin, prentsaurrekoak antolatu, manifestazioak deitu, kartelak pegatu, kontzertuak jaiak antolatu, eta horregatik kide hauek joango dira gartzelara eta ni libre geratu naiz, ez? Eta zergatik, garai hartan ere nazioartean ibiltzen nintzelako relatore batzuen babesa lortu nuen, eta beti pentsatu dut hauek relatoreak edo Entzutegi Nazionalak horrela behintzat ikusi zuen, ez? Kontuz Julenekin sartzearekin hauen babesa dakatelako, eta agian ez nintzen kapasa izan, talde osoaren gaineko babesa lortu nazio batuetako eta nazioarteko aditu eta autoridade hauen partetik, ez? Baina egia da hauek gartzela zigorra handia eduki zutela, eta, ni nolabait zorretan geratu nintzen eta pentsatzen nuen jarraitu behar nuela elkartasunarekin, jarraitu behar nuela giza eskubideen urraketen salaketarekin, eta horretara dedikatu naiz, odesatu naiz pentsate dedikatzen 12 urte luze hauetan. 12 urte atzerago aurkeztu ginenean, Laura Mintegi zala lehendakari gai, ariketa komunikatibo bat egin genuen, eta zan esatea, pres gaude gobernuaren atal guztiak hartzeko, esun balio esatea, osasungintza eta hezkuntza eta politika sozialak hartuko ditugu, baina segurtasuna ez.
Orduan, bai tokatu zitzaidan pixka bat aurpegia jartzea balizko segurtasun eredu alternatibo bati, ez? Eta, bai esan zen, egongo zirela sail ezberdinak, sailburu ezberdinak, eta, herriak nahi bazuen, ni askatasun demokratikoen sailburua, esaten duan pakete zabal horretan, ez? Segurtasun ardura nere gai. 12 urte hauetan hitz egin dut asko segurtasun profesionalekin, ertzainekin, sindikatuekin, eta hasiera batean egia da, eurentzat gu ginen pixka bat, halako usurpatzaile batzuk, ez? Datoz hauek orain esatera hau modelo aldatu daitekela eta bestera batera kudeatu daitekela segurtasun zerbitzu publikoa eta nora datoz hauek, ez? Baina nik uste dut denborarekin lortu dugula distantziatik, baina errespetuz eurek gu ikustea. Proposatzen genuena posiblea zelako, proposatzen genuena zentzuduna eta logikoa, arrazoizkoa izan zitekelako, naizta euren posiziotik oso urrun egon. Komentatu dudan biktimazio horrekin ere igual erreza zen topatzea, egia da ertzaintzak sufritu zuen, gatazka garaietan, gatazka momentu krudelenetan, eta eurek ere sufriarazi gintuzten, sufriarazi zituzten gazteak, langileak. Orduan asko hitz egin barik nik uste dut bai, adostasun tazito bat eraltzen ginela, pasa ditugu garai oso txarrak, goazen amendik ia zerbait konpondu dezakegun adostera, ez? Eta esaten dut, distantziatik nik uste dut errespetu bat egon dela, gaia tratatu dudanean batzutan ikusi ditut ez atal politikotik, ez ardura politikoa daukatenetik, baina barrutik ezagutzen dutenen partetik adostasun batzuk egon direla, behin eztabaida batean ikusten dituen horrela, hitz egiten ari nintzen bitartean, mutil honek hainbat gaietan arrazoia deko, ez? Eta esaten dizut, pena ematen dit ikusten dudalako, guk egin ditugun planteamendu oso arrazoizkoak, batzutan departamentoren partetik ez direlako, ez bakarrik aintzat hartu, baizik eta errefusatu egin izan direla, ez? Adibidez, komentatu dut kasu bat, nahi kriston inpaktu emozionala egin zidan, gero baita ere Manu Finarekin, Aitamarekin, Inigo Kabakasen Aitamarekin, gero harreman oso pertsonala dut, oso estua, ez? Epaiketa amaitu zanean, niko omentzituta nengoen, sententzian agertzen ziren hainbat akatz, ikerketa egitean, armak garbitzean, aginduak nola eman ziren, nik konbentzituta nengoen, barne mailan, espediente disciplinario oso gogorrak egongo zirela. Eta joan nintzenean Erkorekari hau eskatzera, erantzuna izan zen, ez dugu ezer egingo, batzuk jubilatu dira, beste batzuk ez dira hartzain, ez dugu ezer egingo. Eta nik ura, benetan esate dizut, agian inozo izan naiz, eta pentsatzen nuen gauza batzuk logikoak zirela, kriston palo hartu nuen, pentsatzen dudalako oraindik ertzaintza barruan egiten dituztenean horrelako portaera desproportzionatuak arbitrariak eta potere politikoa dago hori estaltzeko, hori impunitatean mantentzeko eta enkubrimendu bat egiteko. Eta horrekin ateratzen naz, ezintasun handiarekin mantentzen dalako, beste kasu batzuetan, azken honetan gertatu direna, Tolosako foamesko kolpea, Anoetan errealzale bati, neska emakume bati egin diotenak,
Astigarragan mutil bat hil zan, beste bat ezagutu dugu Irunen gertatu dela, eta kasu horiek gardentasunez tratatzeko eta esateko, efectivamente, hau gertatu da, txarto dago eta eskua sartu behar da, eta neurriak hartu behar dira, ezintasun itzela dago gorputzaren barrutik. Gero beste gauza batzuk ere, euskararen erabilera, eskuma muturraren infiltrazioa, ukatzen badarazoa zaila izango da konpontzea, eta agian nik egin izan dudan urte hauetan izan da arazoak mahai gainean ipini, nolabait pentsatuta, ados baldin bagaude gertatu dela, iniziatiba hartu, eta konpondu. Garai batean pentsatuko nuken espazio batzuetan egonez, adibidez, ertzaintzaren egoitza administratiboetan, kasua Erandion Fornox deitu duzuna, ez? Bertan, Joana, egia esateko oso ondo tratatu gaituztela, utzi dizkigute espedienteak ikusten, barne espediente disiplinarioak ikusi ditugu, azken 5 urtetakoak, 35 kasu inguru daude urteko, eta dira pixka bat, nolabait, horroren izebergaren punta, ez? Ikusi ditugu kasu batzuk benetan beldurgarriak direnak, delinkuentziatik gertu ez, delituak izan direlako, tribunal batzuetan gainera epaitutakoak, zigorra ipinitakoa, eta gero horren ostean, esaten nuen moduan, Inigo Cabacas-en kasuarekin sekula gertatu esan moduan, beste kasu batzuetan, gero neurri disiplinarioak ere, gorputz barruan hartu direnak, ez? Ertzain bat 52 kilo kokaina harrapatu zutela, genero bortizkeria familia barruan, ertzaintzaren bitartekoak onura pertsonalean erabiltzeagatik, gero beste kasu batzuk bortizkeria ja ez delituak, baina bortizkeria erabiltzeagatik, jarrera bortitzak, desproportzioa, arma gaizki erabiltzeagatik, kaso pilo bat armen estripua sortatu dela, horregatik bestean beste esaten dugu, ez dugula ulertzen ez, horren besteko armekiko zaletasuna. Orduan, kasu guzti horiek eta nik uste dut gizarteak ezagutu beharko zituela noizbehinka periodikoetan irakurtzen dugu, ez? Kasu larria eta zabalduko dute ikerketa. Zabalduko dute ikerketa, zabaltzen dutenetik kasu bakar batzuk heltzen dira gero espediente disciplinario batera. Baina galtzen duzu pixka bat trazabilidadea, ez? Kasua zein zen, eta gero ikusten duzu hau zen, eta behitxu, eta ikertu dute, eta oso ondo dago ikerketa eginda, eta neurri disiplinarioak hartu dituzte. Baina horiek bai aztertu beharko zen. Kasu beldurgarri batzuetan, egun batzuetako suspensioa, empleo y sueldo esaten dana izan dira, ez? Ogan, bai nik pentsatzen dut kontrola, gardentasuna, gauzak gaizki egiten direnean, olako prozesuak nola egiten diren, ze emaitza duten, ze ondorioak dauzkaten, eta hori trasladatzea gizarteari, pista batzuk ere eman aldizkigu, ertzaintza barruan zer dagoen, eta herri honek benetan ze beharko luke. Aro politiko berria zergatik esaten dut, zorionez, eraman ditudan gaiak gaur egun, ez dut esaten garrantzirik ez daukatela, pentsa preso baten senide batentzat edo estatuaren biktima batentzat, bere kasua da, seguramente, konturik importanteena. Ertzaintzaren desproportzioaren biktima batentzat, gertatu zaiona, esango da, kasu bakarra eta importanteena. Pixka bat altzatzen duzu bizta eta esate duzu gauzak aldatu dira urte hauetan, ziklo politiko beste batean topatu gaitezke.
pentsatzen dut, baietz. Zergatik pentsatzen dut beste momentu politiko batean egon gaitezkeela. Beste gai batzuk hartu dutelako beste garrantzi bat. Gaur egun ikusten dute parlamentuan, iaia astero hitz egiten da osasungintzaz, etxe bizitzaren arazoa kristona garrantzia hartu du, hitz egiten da zerbitzu sozialen beste era batera ematearen beharraz. Orduan nik pentsatzen dut, iraganarekiko gaiak oraindik garrantzia handikoak izanez ere, bestera batera tratatu daitezke, ez horren beste lehen zeukan garrantzi diskursibo, sutsu, maila horretara heldu gabe, ez? Alde horretatik pentsatzen dut, beste era batera egin daitezke gauzak, beste lehentasun batzuk markatzen dira politikan, eta nahiz eta gauza asko oraindik egin gabe egon, bai pentsatu daiteke ziklo politiko ezberdin batean aurkitu gaitezkela. Konturatzen bazana, etaren gaia ez da hitz egiten norberaren sufrimendu edo esperientziaren ikuspegi batetik, baizik eta batzutan komodin bada Madrilen esagerazio bat, baina hemen ere legebiltzarrean batzutan erabili dana hitz egiten ari garenean industriaz, etxe bizitzaz edo eskolako jantokiez. Orduan, benetan gaia bere garrantzian tratatzen da, edo da beste gai batzuetan bentaja politiko bat hartzeko, edo nolabait gaientasun etiko oso pobre bat demostratzeko. Azkenean egon dana Madrilen biktimen argazkiak ateratzen, biktimek eurek ere esate dute, ez baliatugu politikaz hitz egiteko. Nik uste dute horrek pixka bat agortze baten zantzu bat dela, ez? Beste ikuspegi batetik. Amaitu nuenean horreko zikloa, ez? Presoenalde, behatokia, eukin nuen tarte bat, berriro bizitza zibil normalera bueltatu nintzela, berri izan nintzen garapen teknikaria udalean, herri txiki batean hori zer da, pixka bat denetarik, ez? Enplegua sustatu, ingurumen asuntuetan ibili, landa garapenarekin ere, eta baita ere, ez? Industria garapena herrian, merkataritza, gai guzti horietan ibili ginen. Eta orain etorri zait beste aukera bat horretara bueltatzeko. Landa garapenerako Durangaldeko agentzian kudeatzailearen postua libre geratu da, jubilazio batengatik. Lagun batek bidali zizkidan pixka bat hortan sartzeko baldintzak, aurkeztu nintzen, egin dute prozesu selektiboa, elkarrizketak, meritoak, baloratu dute, eta horretara bueltatzen naiz. Nik uste dut egokia dela berriro ere, inkorporatu bizitza profesional batera, kriston ilusioarekin hartzen dut gaia, badaukat esplotazio txiki bat etxean, mahatza, hortuak, frutarbolak, abere batzuk badauzkat, eta orain sektore horretara bueltatzen naz. Lagun min batek esaten zidan, lehengo sektorea konpontzea, independentzia lortzea baino konplexuagoa zala, eta pentsatu nuena izan zen, konpondu ez, baina nire ekarpen ilusioz betea, berritua, horre ematera noa. Orduan, ze ekartzen duen bizitzak.